ziklo formatiboa eskaintzen dugu eguneratutako makinekin. Adibidez, CNC Heidenhain Kondia Mekanizazio Zentroa edo CNC Fanuc tornoa igardatzarekin. 2 urteko zikloaren barnean, bigarren kursoan, ESIBI programan parte hartzeko aukerarekin, ikasi gehi-lana. Horren ondoren, tailerretan praktikak eta lehen aukera izeneko proiektuan sartzeko ahalbideratzearekin. Horrez gain, arratsaldez, etengabeko ikaskuntza eskaintzen dugu. Zikloan erabiltzen diren makina berberekin, lanbiderekin elkarlanean edo hobetuz ikastorak emanez. Erdi mailako mekanikako zikloa egin ondoren, espero dut lan munduan murgiltzea. Ditugun instalazio eta tailer gunetan garai berrietara egokitutako berrikuntzak ezartzen ditu. Oreka enpresa simulatuan ikasleek ikasitakoa praktikan jartzeko aukera izaten dute. Sail bakoitzari dagozkion lanak eginez. Kontabilitate, giza baliabide, harrera, salmenta, marketing eta erosketa sailetan berariazko lan espezifikoak eginez. Bestalde, teknologia eta praktika berrietara ere egokitua gara. Adibidez, marketingean sare sozialak erabilioi ditugu. Eta erantzunkizun soziala kontutan izanik ere, paperaren erabilera murrizten dugu. Ekintzailetasuna bultzatzen dugu, urrats bat programaren bidez. Horrela, enpresa sortu nahi dutenei laguntza eskainiz. Datorren urtean Erasmus programaren bitartez kanpun praktikituko aukera izango. Bigarren mailan ESIBI programari esker, enpresan lan egin eta ikasteko aukera izango dut.